Makila kiski, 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 makila kiski klas. Makila kiski, kiski. Ongi etorri gure antzerkira, makila kiskiren ipuinak kontatuko dugu, Salorero bat. Etxe batean gizon zahar bat bizi zen. Gizon hark 3 seme zituen. Behin horrela esan zion bere seme nagusiari. Ez daukago dirurik zoaz, lan egitera, primera naita. Eta Aritz, seme nagusia zenez, kanpora joan zen lan egitera. Batixen baserrira llegatu eta... Toto, zer nahi duzu? Lanbila nator. Oso handia Eta Aritzek lan asko egin zuen. Etxera joan baino lehenago, horrela esan zion nagusiak. Opari bat emango dizut, baina eta nolakoa eta gilean urrea egiten du. Eskerrik asko. Eta Aritz oso pozik astoarekin etxerako bidea hartu zuen. Urruti bitzi zenez, Benantxioren ostatura ailegatu zen. Eta lotara joan aurretik horrela esan zion ostalariari. Baina ez esan nire astori urrea egin. Ez, nik ez diok ezer ezagutu. Eta orduan Aritz lotara joan zen. Eta Aritz lotan zegoenean, ostalariak esan zion astoari. Astoa, urrea egin. Eta astoaren ipurzulotik urrezko biribilak erortzen hasi ziren. Orduan ostalariak esan zuen. Astoa niretzat eta bat aldatuko du. Eta orduan ostalaria astoa aldatu zuen. Hurrengo goizean Aritz esnatu zenean, aurpegia ondo garbituta, astoa hartu eta etxera abiatu zen. Etxera ailegatzerakoan horrela esan zuen Aritzek. Aita, Mikel, Beñat, hau sorgenkeria, asto hau, ekarri dut. Eta orduan esan zion astoari. Eta orduan urrea egin. Baina astoaren ipurzulotik kakader bat agertu zen. Hurrengo egunean, aitak esan zion Mikeli. Ez daukago dirurik, zoaz lan egitera. Ados, aita! Eta Mikel lan bila joan zen. Asko ibili ondoren, Batixen baserrira ailegatu zen. Tas! Zer nahi duzu? Nadia dator, oso ongi. Hasi lanean. Eta lan asko egin zuen Mikelek. Etxera joan baino lehenago, Batixek opari bat eman zion. Baina magikoa zen. Bera bakarrik bazkaria jartzen zuen. Mai hartuta, Benantxioren ostatura abiatu zen. Lotara joan aurretik, hau esan zion ostalariari.
Ez esan gero nire Maiari maskaria jari. Biot ez esango. Eta Mikel lotara joan zen. Mikel lotan zegoenean, Benantxi ostalariak esan zion Maiari. Maskaria jari. Eta Maiaren gainean, bazkari pilo bat agertu zen. Orduan ostalariak pentsatu zuen. Mai, hau niretzat eta aldatuko du. Eta orduan ostalaria Maia aldatu zuen. Hurrengo goizean, Mikel esnatu zenean, aurpegia ondo garbituta eta Maia etxera eraman zuen. Etxeako bidea egin zuen Mikele eta ara ailegatu zenean esan zion aitari. Aita, Beñat, etoriaz jal. Eta Maiari esan zion. Baina, bazkaria jari. Baina Maia hutsik geratu zen. Eta hurrengo egunean, aitak esan zion Beñati. Beñat, ez daukagu dirurik, zoaz lan egitera, ala falta. Eta Beñat lanaren bila abiatu zen. Asko ibili ondoren, bat izen baserrira ailegatu zen. Toto, lan bila nator, Eta Beñatek lan asko egin zuen. Etxera joan baino lehenago, baserritarrak opari bat eman zion. tori makilla. Baina makila magikoa zen. Etxerako bidea luzea zenez, Benantxioren ostatura joan zen Beñat. Eta lotara joan baino lehenago, hau esan zion ostalariari. Eta orduan Beñat lotara joan zen. Beñat lotan zegoenean, ostalariak esan zion makilari. Makiakizki! Eta makila bera bakarri jotzen hasi zen. Ai, gelditu makilla! Beñat zalaparta horiekin esnatu egin zen eta esan zion Benantxi ostalariari. Ekarri nire nahien gauza. Bai, gelditu makilla! Orduan Beñatek esan zion makilari. Kizki makilla. Eta makila geratu egin zen. Orduan, ostalaria anaien astoa. Eta Maia bueltatu zion, eta oso pozik bueltatu zen. Beñat etxera. Eta Mikel Aritz zuen gauzak ekarri dut. Eta hortikan aurrera oso pozik bizi izan ziren. Eta gustatu zaizue. Ala bazan edo ez bazan, zardadila kalabazan, eta ardadila zangotzako plazan.
Makila, kila, makila, kila, makila, klis, klis, klas. Kila, makila, kila, makila, kila, makila, klas. Kila, makila, kila, makila, kila, makila, klis, klis, klas. Kila, makila, kila.